Pera Navarro, sozialisten lehen idazkariaren ustez dokumentua independentzia biderako tramite hutsa da eta defizit demokratikoa ikusten dio. Nosotros no podemos dar apoyo en absoluto a un documento que lo que dice es que vamos a ir a la independencia de Cataluña. Por tanto, no hay voluntad de consenso. Iniciativa per Kataluniak ere gogor kritikatu du dokumentua prentxara zabaldu izana. Joan Herrerak esan du Konvergentzia i Uniok eta Esquerra Republikanak kontsulta eta independentzia nahasten dituztela. Ja que ha volgut confondre el dret a decidir amb la independència. I nosaltres creiem que estem en un estadi en el que hem d'intentar eixamplar, no empetitir. Esquerra Republikanak salatu egin du dokumentua filtratu izana lan dokumentua delako. Beraien helburua referendumaren alde dauden PSC iniziatiba eta KUP taldeen babesa lortzea da eta horretarako elkarrizketak hasiko dituzte talde hauekin. Urtarrilaren 23an onartuko da parlamentuan subiranotasunaren adierazpen hau.